ana utzin zenun eskontzako? Bai, bai, bai. Orduan hori izan. Hori izan, hori izan ohitura. Ohitura gainea, ohitura baino gehiago, horik uste eskatze zizutela, ez? Hori bai. Eitia. Nere garaian ikustet baietz. Gero ez baino. Gero ez baino. Eten zuen, Mitxelinen da beste taller guztitan, ezkondutako jendia kanpora. Bilatze gaituen. Eta hor moztutze zen. Zerak, etzion, fabrikan, etzion zeitzeikan aurrea. Ezkontze ziren nien, orduan, fabrikatikan, fuera. Hemen bakar batzuk, bazian, gelditu zianak, baina ez dakit, oi, ze misterio zuen, fabrikan gehatzeko, baina gehienak, ezkondutakoan, fuera. Nik lau aizta ditut, Mitxelinen ibilitakoak, eta denak ezkondu gianian, utzi miherri zendu duen. Bialdu itxezun behin, bakizkizu zeitzezuen, firmatua ze, sartu baino lehenu. Firmatua ze, eskondutokan atein behar zula. Bai, orduan, derri horrez utzi behar gendu. Orduan, firmatua zitezi guten papertxo bat, esan ez ezin jala guetatuko gehiago. Ni alargun gelditzen babin baginean, orduan bai. Alargun gatsa bai bezinean, baina orduan ere, gostutzen edo zan, gostutzeko epe batean, alargun gatsa bazinean, guetatu lezakezu tabakelera, baina bestela ez. Firmatzen duen paper bat ezin zinela ja guetatu. Lana utzi bertzen ezko utzi ber, lege esan. Behartuta zinaten. Bai. Gero esan diate etxeola lege izatik. Hanien behin periodikuan etxean dakuet gorreta inun protesta Diario Baskon. Bai, baina esan diate bazegola lege hori atea zala, Eta orduan utzi inbertzen duen. Ematen txizuten, zera, nik periodikoan jarri nuen bezala, despido encubierto, o sea, soldata, o sea, bat, hainbeste urten gatik, hainbeste diro, ez? Mi kobratu nituen amairu mila peseta uste, orduan diru asko zan, Diru asko zan, horrekin eskontza ordaindu gendu, viajia ingendu, etxien ez gendu zorrikin, eta gainetikan mila pesta sobratu zizkigun. O sea, hilabete pasagendu, Madriden, da Burgosen, da hola, eta orduan diru asko zan. Orduan legea zion. Lege hori atera zen, garai hartan, el año 53 da, mila behatziren da berrogeita mairuan, eta ematen zizuten finikito, esaten zioten. Hilabete, osea, urteko hilabete baten soldata. Orduan gutxi, gogoratzen zaina, behatzi mila pesta pestak ziren, claro. Behatzi mila pesta. Likidatu zieten ere lana, osea, azkeneko lanakin, eta gero Gabonei tokatzen zaiona, eta udarako 18 julio orduan esaten zizaion, ematen zen diruari. Eta hori eta dana barren antzeola, behatzi mila. Eta horrekin ja, kanbora mila. Esan baziguten, bueno, pues, kaja bat badago jarraitzeko, gero, pues, ja, jubilatzen zian ian, posibilitatea izateko, pues, zerbait kobratzeko, bino entziguten ezertxore esan. Orduan, bazan lehia zerbait ere, eskontzien zerbait diru emate zuen. Eta gu eskondu ginen urtien, orduan, kendu inbiertzuela zabaldu zen, eta gu bastante eskondu ginen urtiotan. Baita gero, ja, irurogeita batien eskondu nintzen, eta nola eskondu nintzen lan nautzi behar izan. Ezin un jarraitu lanean. Derrigortuta. Ba. Orduan ematen zizuten urte bakoitzatikan hilabete bat, ordaintzen zizuen, eta ja, zera, etxea. Ba. Eta gero handikan uste zala, 72an usteria jarri zutela, emakumeak posible zutela lan egitea. Baina, bueno, ja, ernitzen jagoen. Desantzian, noiz eskontzeko asmoa dezu, ba, udara untan. Ba, itzaintzazu nobituekin da urte pare batian atxeatzeko eskontza, ez? Eta ofizinen sartu zaitez. Da, ba, Jose Mari Etxeon, zea, kello atxeatzeko ja hiru urte da, zama, eta lema eskonduta, kello eta hor. Baina gio da mutu inaiz, Obligatu intzidaten. Ni jarraituko nun, baina obligatu intzidaten. Eta gero hor gelditu nintzen,
naizta ni zazpi urtean lana egin, ez zuten kotizatu nire nik egin nun denborako zea. Ta, sobi edo hori sartu zen nian, eta nik hirurogeita bost urte egin ditu nian, joan izan, la vida laboral edo hori ikustea, eta hiru hilabete edo falta zen sobira iristeko. Osea galitu nintzen? Azar gabe. Ezkongaietan zerbait banitzen, ezkondu eta ezerrez.